Bale, arratsalde on danoi. Bueno, hasiera emango dotzegu ohiko osoko batzarreko 2021ko, 21eko, maiatzako 25eko, plenoari. Vamos a dar comienzo al pleno. En el pleno, orain, hasten gauzen honetan, komentatu beharra dugu, Mikel Urrutia Galanen, idatzi bat jaso genuela, esaten, Naiara Bildosola Narvaizaren, ixten dauela bere botoa, delegatzen dauela bere botoa, eta orduan, Naiarak bere botoa ematen dauenean, bikoitza izango da. Berea, Naiararena eta Mikelena. Berak, delegatu dauen moduen. Decía que hemos recibido en el ayuntamiento una solicitud del concejal de Euskal Herria Bildu, Mikel Urrutia Galán, en el que delega su voto a la concejala también de su mismo grupo, Naiara Bildosola Narbaiza. Entonces, cuando Naiara emita su voto, pues contaremos, como si sería el doble, pues, su voto, el de Naiara, más el de Mikel. Vale, aurrera jarraitzen dugu. Gai zerrendako lehenengoko puntuak dio, aurreko batzarreko akta onartu. Primer punto del orden del día, aprobación acta sesión anterior. Baten batek zeozer komentatzeko. Ez, venga, aurrera jarraitzen dugu, bigarren puntura pasatuko gara. Bigarren puntuak dio, Mikel Urrutiak jarritako berraztertze errekurtsoa ebazpena. Segundo punto del orden del día, recurso de reposición interpuesto por Mikel Urrutia. La resolución. Vale, puntu honetan, esan beharra daukagu, udalak txosten juridiko bat, egin dauela, eta guk, txosten juridiko hori aintzat hartuta, txosten juridiko horrek esaten dauz, errekurtsoaren bi ataletan zehazten da. Bata, A apartadoan kontratu iraungi bat ezin luzatu daitekela dioen argudioari, dagokionez. Puntu honeri dagokionez, txosten juridiko honek esaten dau errekurritutako erabakiak ez du kontratua luzatzen. Baizik eta bigarren luzapen bat egiteko akordiorik ez dagoenez, aldez bakarrez erabakitzen du kontratuak jarraitzea esleipen berria egiteko behar den denboran eta akordio hori erabat zuzena da legearen argitan. Eta errekurtsoaren bigarren, atalean, osoko bilkurak onartutako proposamenari buruzko irizpena eman zuen Mikelek informazio batzordearen deialdia ez zen egin bi egun balioduneko aurretiaz, eta zinegotzien parte hartze politikorako eskubidea urratu zela dio errekurtsoak. Honen harira, gogoratu behar dugu, martxoaren 24an, deialdia egin aurretik, udal taldeetako bozeramaileek batzar bat egin zutela eta errekurtsogilea bertan izan zela. Batzar horretan gobernu taldeak ezagutzera eman zuen kontratua nahita ez jarraitzeko proposamen juridikoa ez zelako lortu adostasunik bigarren luzapenerako. Batzar horretan hitzartu zen ogasun batzordearen batzarra egingo zela martxoaren 26an. Hau da, 24an, elkartu ginen, ados egon ginen, Mikel be bertan egon zan, baiezkoa esaben 26an egiteko, eta gero, errekurtsoa jarri zuen. Eta, guk kontutan hartuta, udal taldetik, gobernu taldetik, txosten juridikoa kontutan hartuta, ondorioz hauxe proposatzen dugu. Zatiz onartzea udal igerilekuak kudeatu, ustiatu eta mantentzeko kontratuaren nahitaezko jarraipen akordioa hartu zuen 2021ko martxoaren 30eko osoko bilkuraren akordioaren aurka Mikel Urrutia Galan jaunak jarritako berraztertze errekurtsoa. Irizpen proposamena berriro tramitatu beharko da ogasun batzordean eta ondoren onartua izan beharko da dagokion osoko bilkuran. Decía, en relación al segundo punto del orden del día, del recurso de reposición interpuesto por Mikel Urrutia, tenemos informe jurídico en el ayuntamiento en relación a este recurso de reposición. Este informe jurídico entra a valorar dos apartados que han sido recurridos por el recurrente. En el apartado A, el que es sobre que no puede prorrogarse un contrato que está extinguido. Pues bien, en relación a este apartado A, este informe jurídico del ayuntamiento dice que, por tanto, el acuerdo recurrido no prorroga el contrato, sino que ante la falta de acuerdo para que se pueda producir una segunda prórroga, acuerda unilateralmente la continuidad del contrato por el tiempo indispensable para llevar a cabo la nueva adjudicación, y el mencionado acuerdo es plenamente ajustado al derecho. Esto en relación al apartado A y al apartado B, en el que el recurso decía que la convocatoria de la comisión informativa que dictaminó la propuesta aprobada por el Pleno no se realizó con la antelación de 2 días hábiles, vulnerándose el derecho a la participación política de los concejales. En este sentido, conviene recordar que el día 24 de marzo, previamente a realizarse la convocatoria, se celebró una reunión entre los portavoces de los grupos municipales, a las que asistió el recurrente, en donde el equipo de gobierno expuso la propuesta jurídica para la continuidad forzosa del contrato, al no haberse alcanzado el mutuo acuerdo para la segunda prórroga. En dicha reunión del 24 de marzo se quedó en que se iba a celebrar una comisión de Hacienda el 26 de marzo. Pero bueno, luego a la hora de recurrir ha sido uno de los puntos en los que ha recurrido, en este caso, Mikel. Pues bien, teniendo en cuenta este informe jurídico, el ayuntamiento, desde mi propuesta, digamos, es que estimar en parte el recurso de reposición interpuesto por Mikel Urrutia Galán contra el acuerdo del Pleno del 30 de marzo de 2021, que acordó la continuidad forzosa del contrato de gestión, explotación y mantenimiento de las piscinas municipales, debiendo tramitarse la propuesta de dictamen nuevamente por la Comisión de Hacienda y ser aprobada en la correspondiente sesión plenaria. Por lo tanto, mi propuesta es estimar en parte el recurso de reposición y tomando como eje central este informe jurídico, estimar en parte y votar esa estimación en parte. Zer komentatzeko, baten batek? Bai, entzuten da? Bai, entzuten da. Bale, nik azalduko dut gure aldetik gai hau. Ezer baino lehen arratsalde on danoi. Nik uste lehenengo argitu behar dela prozedura aldetik kontu bat, zeren Mikel Urrutiaren izenean doan berraztertzeko errekurtso hau udalbatzari berari zuzenduta dago, plenoari zuzenduta dago. Eta ondo dau, txosten juridiko bat egitea, honen inguruan, baina uste dut, ni behintzat interpretatzen dutenek, plenoak berak ere honen inguruan, honen aurkezpena egin behar dela, eta honen inguruan ebazpen bat hartu behar duela, errekurtsoaren berean. Eta gero, udal gobernuak baldin badauko beste proposamen bat honen txostenaren inguruan, berriz hori bozkatu beharko litzatekeela. Prozedura holan izan beharko da. Ze guk plenoari aurkezten diogu. Plenoko erabaki bat plenoari aurkeztu behar zaio. Ulertzen? Orduan, horren inguruan plenoak hartu behar du lehenengo erabaki bat, eta gero udal gobernuak proposatzen duenen inguruan. Bai, eta horren harira, proposamena da, kontutan hartuta informe txosten juridiko hau, zati bat, errekurtso hau zati bat onartzea, hau da, epe aldetik eta 48 orduko epean ez zala prozedura hori bete, nahiz eta, beste askotan holan egin dan eta ez dan ezer pasatu. Eta beste arrazonamentua, esaten dauenean, A atalean kontratu iraungi bat ezin luzatu daitekela dioen argudioari dagokionez, hori bertan behera, txosten juridiko honek esaten dau bertan behera botaten dau eta esaten dau guztiz legezkoa dala, egin zana. Bai, Hortaz, hori da, baina, bai, ondo da, baina, gai zerrendako bigarren puntuan ipintzen dauena da Mikel Urrutia jarritako berraztertze errekurtsoa, ebazpena. Bale, nik uste dut, bai errekurtsoa eta bai ebazpena, biak bozkatu beharko direla. Ez, errekurtsoa bakarrik, errekurtsoa. Errekurtsoa bozkatu behar da orduan, ez? Bai, hori da, errekurtsoa bozkatu behar da. Eta nire proposamena da... Bale, orduan errekurtsoa. Hori komentatu dudana. Bai, baina errekurtsoa nik nahiko nuke zerbait gehitxoago azaltzea, zeren egin duzun laburpena zuk %5ean ez da gelditu. Azaldu ahal duzu, eh? Bale. Bai. Orduan, azalpen ondoren interpretatzen dut errekurtsoa bozkatuko dugula. Bai? Bai. Oso ondo. Azaldu duzu moduen, guk jarritako errekurtsoak apirilaren 19an jarri genuen, errekurtsoa eta bi atal ditu. Alde batetik, ez da lehenengo aldiz aipatu duguna, gure ustetan, aspalditik etenda zegoen, Enterresporrekin dugun, kontratua. Baina hortik aparte gure ustetan badauz, hiru data, bereziki jendeak, pixka bat, egin daizen, historiaren, laburpen minimo bat, ez? Alde batetik, Enterresporrekin kontratua hasten da apirilaren batean, 2015eko apirilaren batean, orduan esleipena irabazten du, eta 5 urterako kontratu bat esleitzen zaio Enterresporteri. Enpresa berak, 2018ko abenduaren 28an, eskatzen dauena udaletxeari da oreka ekonomiko bat 271.027 eurokoa. Eta hori onartu ezean kontratua bertan behera gelditzea. Eta abenduaren 28a da, inuzente eguna izango zan, baina ez dut pentsetan brometan ibiliko zirenik. Horren harira, eskari horren harira, 2019ko maiatzaren 23an, Abadiñoko udalbatzak, honako erabaki bat hartzen dau. Eta bereziki, erabaki hori Abadiñoko intendentiak eta E A Jaren aldeko botoekin eta EH Bilduren abstentzioarekin. Eta testualki ipintzen dau. Ezestea, Enterresporrek S L-ak agindutako eskaria bere oreka ekonomikoa berreskuratzeko, salbu 2018garreneko urtean diru sarrera gutxiago izateagatik 8.672 euro, onartzea. Kalte ordaina jasoteari dagokionez, hori onartzen jako. 271.000 eta piko eskatzen zituen. Eta onartzea kontratu etetea alde biek, adosturik. Gure egiten dugun irakurketa, eta ez da gure bakarra, baizik eta aurretiaz ere, interbentziotik Abadiñoko udaletxean eginda dago irakurketa hori, kontratu hori 2019ko maiatzetik, hau da, 2 urte baino lehenagotik etenda dagoela. Eta beraz ez dala posible renovatzea etenda dagoen kontratu bat. Eta hor, gure ustetan, hitz egin beharko genduna da, harrezkero ze prozedura eta ze bide ipini diren, kontratu horren etete hori aurrera eramateko. Eta gero, bigarren parteari aipatu duzunez, egia da, martxoaren 24an bozeramaleen batzordea biltzen da, aipatzen dituzun gaiak lantzen dituzue, baina ahoz ez da entregatzen inungo txosten juridikorik. Ez dago inungo dokumentaziorik. Ebazten dena da, deitzea 2 egun beranduago, ogasun batzordea. Ogasun batzorde hori 48 orduak baino denbora gutxiagotan konbokatzen da, hau da, ez da mantentzen hori, baina dokumentazioa gainera bertan goizean egunean ere ondino, jasotzen ari gara. Hau da, dokumentazioa zatik heltzen jako. Eta zentzu horretan, ni egon nintzen batzorde horretan, batzorde horretako partaidea naz, eta bertan azaldu naban irregularidade guzti horiek. Eta hortik aparte, mahai gainean jartzen zana, ez zala diktamen bat. Orrialde bat zan, testu batekin, inork ez zegoen sinatuta, eta datarik ere ez zuen. Bazan, txosten juridiko bat, kanpoko enpresa batek eginda, Eirex enpresak, eta ez zegoen inongo nolabaiteko irakurketarik ez da babesik, udal zerbitzuen aldetik. Egongo zala esan zan, eta zentzu horretan guk, esan genuen ez goazela parte hartzen, bozketa horretan, zeren gure ustez diktamen hori ez zan diktamen bat. Eta hori da, benetan guk, errekurtsoan alegatu duguna. Bi ardatz horiek. Mesedez itzultzea eskertuko nuke. Bai, euskaratu mesedez, bueno, euskaratu ez, itzuli mesedez erderara. Entzuten da, nire ahotsa? Bai, entzuten da. Bale. Bueno, ha comenzado su intervención diciendo que, tratando de aclarar una cuestión que se refiere al procedimiento. Diciendo que el recurso que suscribía Mikel Urrutia se dirigía al Pleno y que, en su opinión, requería una respuesta, un posicionamiento del Pleno. Ha habido un debate o un intercambio de opiniones con el alcalde y el alcalde disentía de esa opinión. Y después ha entrado en el análisis del recurso en sí, distinguiendo dos puntos en él. El primero se refería a la prórroga del contrato con la empresa Gesport y el segundo se refería a la supuesta, bueno, al tema del cumplimiento o no de la debida antelación de la convocatoria de la comisión. Con respecto al primer punto, ha entrado en detalles en la secuencia de hechos, diciendo que hay tres fechas claves que explican un poco el procedimiento, lo que ha ocurrido. La primera fecha sería del año 2015, el 1 de abril, cuando se adjudicó el servicio a la empresa Gesport por una duración de 5 años. Después hubo otra fecha en la cual la empresa Gesport solicitó la concesión por parte del ayuntamiento de una cantidad de dinero para asegurar su equilibrio económico. Y el 22 de mayo del 2019, el ayuntamiento, es decir, es concretamente EAJ, PNV y Independiente, con la abstención de Bildu, acordaron desestimar la solicitud de Gesport para el restablecimiento de su equilibrio económico, salvo en lo referido al abono de la cantidad de 8.672 euros de indemnización por disminución de ingresos del año 2018. Ellos, EH Bildu, considera en su, y razón en su escrito que legalmente no era posible, considerando lo establecido en la ley y los antecedentes, legalmente no es posible aprobar la prórroga del contrato que ahora se ha aprobado y que la decisión es nula en pleno derecho. El segundo punto a que se dirime en este recurso se refiere a la convocatoria de la Comisión de Hacienda con una antelación no suficiente. Dice que no se les entregó un informe jurídico, como se ha dicho, solamente se decidió que se convocaría la Comisión de Hacienda en el plazo de 2 días. La documentación se la recibieron en la misma mañana, de forma parcial, y lo que se recibió no fue un dictamen, sino un informe jurídico realizado por una empresa externa. Este dictamen es lo que han alegado como argumento para justificar su reclamación. Vale, entonces en este segundo punto del orden del día vamos a realizar dos votaciones. Bien, uno sería la votación, estimar la votación en el que se estima el recurso en su totalidad. Y en esta primera votación, desde el equipo de gobierno, vamos a votar que no. Y luego en la segunda votación haremos estimar en parte el recurso. Y en esta segunda votación, desde el equipo de gobierno, votaremos que sí. Por lo tanto, entramos con la primera votación, en el que hacía referencia Gonzalo, y vamos a votar ahora mismo estimar el recurso en su totalidad. Y en este punto, desde el equipo de gobierno, vamos a votar que no. Bai, hemen dauzkagu bozkak, 8 boto ezezkoak, eta gero izango ziren 5 baiezkoak. Por lo tanto, no se estima el recurso de reposición en su totalidad. Bai, parkatu. Bai. Bai. Galderatxo bat, bigarren bozketa egin orduko, bereziki planteatzen duzuen ebazpenari lotuta dago galdera hori. Planteatzen duzuen ebazpenak aurreikusten dau, ogasun batzorde bat bihar bertan goizeko 9:40 daukagula, eta suposatzen dugu baita ere ezohizko pleno bat egongo dala, behin betikoz erabakia berriz hartzeko, ez? Hori da prozedimentuak esaten dauena. Bale, oso ondo. Prozedimentuak hori baldin badino, noiztik da efektiboa alde bakarreko prorroga hau? Noiztik da efektiboa? Eh? Hori erantzungo jatzu zerbitzu juridikotik, Zalu? Baina hori argitu beharko zan, ez? Txosten honetan argi egon beharko zan. Barkatu, bozkaketan gauz, bozkaketa egingo dugu eta gero dudak eta zalantzak, bixer ogasun batzordea badekozue, hor igual argitu aldie, orain dekozuzen zalantzak hor argitu aldie. Bale? Baina hori orain momentuen ez dut erantzun. Vale, Venga, aurrera jarraitzen dugu, bale? Y ahora la Bai, votación es estimar barkatu, en Mikel. parte. Barkatu, Mikel, eske Naiara Arasuekin dabil mikruaz. Eta botetako be Arasuekin jau ze ez da jaso bere bozketa. Orduen, ez dakit, mikroak Bale, baina soluzionau aldan. Mikroarekin be arazoa deko, ezin jau Bai, horregaitik. Ja. Itxaron egingo dugu, aber konpontzen dugun. Bai, itxaron egingo dugu, apurtxo bat. Habla. No. Bueno, galderatxo bat igual, gai zerrendatik kanpo eta komentario moduan, da, zerikusia dekona apur bat, Naiarai esaten ari dan arazoekin. Ez dakit, udal gobernutik egin duzun hausnarketarekin noiz arte jarraituko dugun era honetan plenoak egiten edo noiz berreskuratuko dugu zen pleno presentzialak. Ba, plenoa egingo dugu presentziala danean udaletxean, eta bueno, ba, udaletxeko aretoan sartzen gaienean, ba, gauzen egoera sanitarioak eta ixten dozkunien, ba, orduntxe. Baina pleno presentziala egingo dugu egiten danean udaletxean. Ba, baina egoera sanitarioen inguruen txertaketak eta martxan dauz, epe batzu dauz, bata beste, ez dakit aurreikusi duzuen egutegi bat noizko berreskuratu osoko bilkurak udaletxean. Normalean, uda osterako gehien egon beharko zan txertatuta, ez dakit, horre plangintza bat ere beharko litzateke, ez? Hausnartzen gabiz, momentu honetan. Itzuliko hori. Bai, Luis, eskerrik asko. Bueno, Gonzalo ha preguntado si, aprovechando este receso, si el equipo de gobierno ha reflexionado, ha pensado en qué momento se podrá retornar a las sesiones de pleno presenciales. El alcalde ha dicho que se retomarán las sesiones presenciales cuando la situación sanitaria lo permita. Y Gonzalo ha vuelto a preguntar si se ha hecho algún tipo de calendario sobre ese punto, teniendo en cuenta que ya hay un calendario de vacunaciones en marcha, y el alcalde ha concluido diciendo que se está reflexionando sobre ese punto. Arratsalde on. Ah, oin bai. Bale. Bale. Ederto, listo, bai? Venga, konpondute. Bai. Aurrera jarraitzen dugu. Bale, bigarren puntuan jarraitzen dugu. Seguimos en el segundo punto de la orden del día y nos queda otra votación, que sería estimar en parte el recurso de reposición. Y en esta votación, desde el equipo de gobierno vamos a votar que sí. Hemen ipintzen dau, estimar en parte el recurso. Bai, hemen daukagu emaitza, 8 boto baiezkoak, 4 agertzen dira hemen ezezkoak, baina beste bat gehitu behar jako, orduan 5 izango ziren. 5 ezetza eta 8 baiezkoa, 8 votos a favor y 5 en contra en estimar en parte el recurso de reposición. Hirugarren puntura pasako gara. Bai, barkatu, Mikel, aurrekuen lehen komentau moduen Naiarak ezin izen daue bozkatu. Orduen ez dakit hau ze zati edo... Bale, Aurrekuen bale, ezin bai. izen dau bozkatu, horregaitik. Bale, bai, ba, Naiara, esan eizu aurreko lehen bozkan, hor zuen taldeak, baietza bota dau, 3. Bai, niri ebe zure bozka baietza, baietza. eta Mikelena be bai. Bai, bale. Ederto, bale, egin da, apuntatu dugu eta listo. Bale, eskerrik asko. Aurrera jarraitzen dugu, hirugarren puntuko gai zerrenda, 2021 bateko udako igerilekuen tarifak. Tercer punto del orden del día. Tarifas, piscinas, verano 2021. Bueno, ba, hemen, el 18 de mayo de 2021 se hizo una comisión de Hacienda, Promoción Económica y Empleo y se establecieron unas tarifas de empadronados y no empadronados. Pues bien, tenemos un informe jurídico del ayuntamiento y nosotros, desde el equipo de gobierno, hacemos caso, como no, a este informe jurídico. Y este informe jurídico dice que se observan unas tarifas diferenciadas para la piscina de verano, entre empadronados y no empadronados. Ante la ausencia de normativa clara y concisa, la jurisprudencia viene señalando la no discriminación en las tarifas entre empadronados y no empadronados, por lo que se recomienda no incluir en las tarifas diferentes precios. Pues bien, nosotros, haciendo caso a este informe jurídico, como no podía ser de otra manera, proponemos, voy a leer las siguientes tarifas para las tarifas de piscina de verano de 2021, que sería el trimestral familiar de 41,02, individual 23,91, individual infantil menores de 18 años 18,23, suplemento mayores de 18 años 18,23, el mensual familiar 20,80, individual 14,40, individual infantil menores de 18 años 10,40, suplemento mayores de 18 años 10,40 y las entradas de día infantil entre 4 y 17 años 2,40 y el adulto 4 euros. Esta es la propuesta que hacemos de tarifas desde el equipo de gobierno para las piscinas del verano del 2021. Zer komentatzeko honen gainean? Bai. Bai, aurrera. Daukagun dokumentazioan, daukagun taulan desberdindu egiten dira erroldatuak eta ez erroldatuak. Orain zelan gelditzen da? Orduan, gure proposamena da, ez erroldatuena kendu egiten dugu. Ez Baina hori proposamen berri bat da, hori ez da diktaminatu Bai, proposamen berri bat da, txosten juridikoa aintzat hartute, txosten juridikoak esaten dau, ikusten dala diferentziazioa dagoela batetik eta bestera, erroldatu eta ez erroldatuen artean, eta orduan, jurisprudentziak adierazten ari diezela, diskriminaziorik ez dela egon behar erroldatu eta ez erroldatuen artean. Eta guk hau aintzat hartzen dugu, eta gure proposamena da, ba, erroldatuen prezioa aurrera eramatea. Bakarrik izango zan, ba, prezio horrek tarifa moduen ipintzea. Bale, oso ondo, nik uste dut hori garrantzitsua dela, emon dan aldaketa ikusita ere ogasun batzordean ze eztabaida eduki gendun. Nik uste dut hori apur bat dela ondorio bat ere, hau da, bigarren aldia da gai honekin bai igaz eta bai aurten ere, diktamen modura aurkezten jakuna, Excel taula bat, besterik ez. Diktamen hori baino gehitxo izan behar da, diktamen baten jarri behar dau, zergatik planteatzen diren, prezioetan gaur egun dagoen, ordenantzatik beherapen bat, ze arrazoi, zer bultzatzen dan eta abar, eta han diktaminatu zan, diktamena taulan, diktamena kakotxen artien, han, planteatu zan, taulan desberdintzen zabizan. Eta guk EH Bildutik planteatu gendun, beste behin, bigarren urtean segidan, ez zala legezkoa hori, eta hori, zuzendu behar zala. Eta legeak bai ixten dauela, eta hori gaur ere azpimarratu nahi dugu, diferentziazio bat egitea tarifetan. Eta hori da pertsona bakoitzaren ahalmen ekonomikoaren, ingurutik. Eta uste dugu horren inguruan sakondu beharko litzatekeela eztabaida ere. Horrek esan nahi duena da, badagoela dinamika bat, nun diktamen moduan sartzen diren, diktamenak ez diren gauzak diktamenatzen diren, eta orain, inkluso dokumentazioa ere ez da zuzena bialtzen zaiguna plenora, gero plenoan bozkatu behar duguna. Bueno, oin azalpenak emon diez, eta bueno, ados egon ezkero hiru taldeok, ba askoz hobeto. Beraz, bozkatzera pasatuko gara. Ja, Nik eskertuko nuke itzulpena, eh? Bai, ba aurrera, Itxuri, mesedez. Bai. Bueno, en la propuesta sobre las tarifas para las piscinas para el verano, originalmente figuraban dos tipos de tarifas, una para personas empadronadas en el municipio y otras para no empadronadas. Se ha elaborado un informe jurídico que recomienda la eliminación de esa distinción y el equipo de gobierno ha tomado en consideración la recomendación del informe jurídico y somete a aprobación una propuesta en la que las tarifas serán únicas, tanto para personas empadronadas como no empadronadas. Después de esa exposición, Pablo ha intervenido diciendo que, en principio, es un cambio muy importante. Ha continuado diciendo que es la segunda vez que se presenta como dictamen lo que es básicamente una tabla Excel, y que en un dictamen idealmente deberían constar las razones que se aducen para tomar las decisiones. En su momento se dictaminó un doble baremo de dos tipos de tarifas para personas empadronadas y no empadronadas, y en ese momento EH Bildu, se mostró contraria a esa distinción y solicitó que se corrigiera. También ha añadido que, por contra, la ley lo que sí permite es introducir una discriminación o una diferenciación en las tarifas en función de la capacidad adquisitiva de las personas, y que esa sí es una vía que convendría explorar. Vale, ederto, eskerrik asko. Ba, Vale, sí. bozketara pasako gara. Espera, Mikel, yo quiero Sí. comentar un poco para ver, porque explicar un poco el cambio que se ha producido y para que, bueno, pues un poco la ciudadanía pueda entender este cambio. Que, bueno, pues sí, atendiendo, pues al informe de secretaría, pues nos vamos a quedar con la tarifa, con la que se ha establecido, con la que has comentado tú, Mikel. Y eso, bueno, pues viene precedido un poco, pues por el dictamen de Hacienda, ¿no? Que es del pasado 18 de mayo, en donde Bildu, pues, votó en contra, aduciendo que no se podían aprobar dos tarifas, la de empadronados y la de no empadronados. Cuando en otros municipios, por ejemplo, véase Durango, se aplica de esta forma, con un descuento para los empadronados y para las y empadronadas de ese municipio. Y resulta, pues bueno, un poco chocante, ¿no? Que vecinos y vecinas de Abadiño vayan a pagar la misma tarifa, una tarifa ya con un descuento y aplicado del 20%, al igual que el resto de ciudadanos de otros municipios. Se ha pedido aplicar desde el equipo de gobierno una tarifa, pues, económica para compensar de alguna manera los perjuicios que la ciudadanía de nuestro pueblo, pues, está padeciendo, pues, por no tener una piscina, y ahora resulta, pues, que desde EH Bildu reiteran que no se puede discriminar y puede darse el caso que un vecino o vecina de Abadiño no pueda acudir a las instalaciones, pues porque ya tengamos el completado el aforo al haber un efecto llamado de otros pueblos y al tener unas tarifas atractivas y tenerse, por supuesto, que aplicar el protocolo de COVID. Por eso puede haber unas restricciones y nosotros, pues bueno, como desde el grupo independiente, como equipo de gobierno, pues siempre, igual que el resto del equipo de gobierno, hemos querido en todo momento favorecer a los y a los vecinos de Abadiño, con unas tarifas diferentes a las personas, diferentes a las personas que no son de este municipio, ya que son, pues, las que entendemos que son las que pagan impuestos y las que, de alguna manera, pues están padeciendo el hecho de no tener unas piscinas durante todo el año. Bueno, además cabe recordar que, bueno, pues se subvencionan las vecinos y vecinas de Abadiño que van actualmente a las piscinas, a otras piscinas de otros municipios, pues se está subvencionando, se va a subvencionar mientras que permanezcan estas cerradas. En su día se nos dijo que éramos los más caros de la comarca y ahora se ve que, pues, se establecen tarifas económicas intentando favorecer a los vecinos y vecinas de Abadiño y luego la oposición pues no lo ve correcto. Y creo que además mi compañero Pacho la estaba ahí mostrando y nada más que decir. Vale, ederto, eskerrik asko. Ahora no vamos a entrar Ez, nik ningún tipo de debate. Ez gara sartuko. A ber, Mikel, alusio egiteko eskubide dago ez esateko, zer lehenengo eta behin ez dira gauza zuzen esan. Ez, oin debatean ez gara sartuko. Zergatik ez? Batzordea bixer be badau, beste batzorde batzuk Baina batzordean, biharko batzordean ez dago gai zerrendan. Diskusioak ez dago gai zerrendan. Batzorderako itxiko dugu. Oin bozkatu egingo dugu. Mikel, gauza zuzen ez dien esaten zuzendu egin behar dira. Eta gauza batzuk eman da ditzera, debatea orain ez dugu zabalduko, debaterik ez dugu zabalduko gai honen inguruan. Ze ba, komisioa etorriko diez. Ba, orduan gezurra esatako esaten dira. Gezurra esatako esaten dira. A ber, bakotxak esaten du bere irizpidea eta bere bai, baina gezurra, eta bere iritzia. A ber, aipatu errespetagarria da. Aipatu da testualki, Mikel, aipatu da testualki EH Bilduren kulpaz jendeak ez duela eukingo deskuentorik, eta gezurra da. Onartzen ari garen taula, onartzen ari garen taula da, egon dan taula, erroldatuentzako, eta danei aplikatuko jake. Ulertzen? EH Bilduk eskatu zaren bakarra da gaur aurkeztu duzuena. Hori da, aztertzeko. Eta egin duzue egun batzu beranduago, eta jaramon egin behar zuen guri. Bale, bere momentuan nahiko da, Gontzalo, bozkatu egingo dugu, bai, bozkatu egingo dugu, bale. Ez dugu debaterik holan sortu behar, bakotxak bere iritzi zideko eta listo, bai. Bale, baina erantzuteko eskubidea daukagu, ezta? Bai. Bozkatu egingo dugu, vamos a votar este tercer punto de las tarifas de las piscinas verano 2021. Bale, hemen daukagu emaitza, bueno, hamairuok bozkatu dugu baiezkoa. 13 votos a favor de las tarifas de las piscinas verano 2021. Seguimos adelante, aurrera jarraitzen dugu. Laugarren puntura pasatzen gara, ludoteka eta hiri udalekuen tarifak. Cuarto punto del orden del día, tarifas para ludotecas y campamentos de verano. Bien, aquí también, pues el 18 de mayo se hizo una comisión de Hacienda en la que se presentaron unas tarifas. Eta, bueno, irakurri egingo doaz, Voy a leer las tarifas. Ludoteka eta herri udalekuak 3 aste, para 3 semanas, 80 euros. Bigarren umearen izan ematea, 56 euro. Familia ugarien kasuan, lehenengo izen ematea, 74 euro. Familia ugarien kasuan, bigarren izen ematea, 56 euro. Familia ugarien kasuan, hirugarren izen ematea, 40 euro. Eta familia ugarien kasuan, hirugarren izen ematetik aurrera, dohainik izango da. Eta honetxek diez, batzorde horretan onartu zienak, eta orain, pleno honetara ekartzen duguzenak, adosteko. Estas son las tarifas que se presentaron y se dictaminaron en la Comisión de Hacienda y traemos aquí para su votación y aprobación. Bai, nik Mikel hemen komentau bakarrik hori, gabizen berbetan prezisuek komentau zala batzordien 3 asterako diela. Bai, 3 asterako, bai, esan ez dut, dauen idatzite, ba hori komentetie. Bai, 3 asterako, bai, hemen daude, bai. Vale. Vale, ederto. Bozkatu egingo dugu, beraz. Vamos a pasar a votación en este cuarto punto. Tarifas para ludotecas y campamentos de verano. Bai, hemen dugu emaitza, 13 bozka baiezkoak, 13 votos a favor, pues queda aprobado estas tarifas de ludoteca y hiri udaletxea. Pasamos al quinto punto del orden del día, moción de Bildu sobre la financiación que necesitan los ayuntamientos para cumplir la ley de sostenibilidad energética. Bai, azaldu, hau, ez dakit, Naiara edo Unzaluk edo Unzaluk, bai. Unzaluk, bale. Bai, entzuten da? Bai, entzuten da. Bale, bai, lehenengo bi mozioak nik azalduko duaz. Bueno, energia iraunkortasunaren inguruen, jakina da, 2015 badagoela onartuta, lege bat, eta lege horren gauzatzerako, aurten, martxoan, Eusko Jaurlaritzatik, martxan ipini da gauzatu, energia programa bera, ez? Programa horrek 100 milioi euroko aurrekontua deko, eta bi ataletan, banatzen da. Alde batetik, udalei zuzenduta dauz, 10 milioi diru laguntza eran, bereziki osasun energetikoaren inguruko, auditoriak, egin daiguzen udal guztiok, ez? Eta bestetik, 90 milioi dauz, kredito moduran, interes, zerora, egin behar diren inbertsioak, egiteko. Baina hortik aparte, legeak berak udal guztiok nolabait ere behartzen gaitu, hainbat eta hainbat, lan, egitera, ez? Adibidez, instalazioen inbentarioa, egitera, euren energia kontsumoa adieraztea, eraikin eta instalazio guztiek energia elektrikoaren, kontagailua izatea, 70 kilowatetik gorako potentzia termikoa, duten eraikinen dagokien, ikuskaritza energetikoa izatea, urte anitzeko jarduera energetiko planak, diseinatzea, eta abar, ez? Eta kontutan hartu behar da, bizi dugun, kontestu honetan, pandemia kontestu honetan, udal askok eta askok, murriztuta izan dituztela beraien, diru iturriak be bai, ez? Horregatik, gure ustetan, gauzatu programa hau, nolabait ere indartu beharko litzateke, ez? Eta guk hor bi formula planteatzen ditugu. Alde batetik, 10 milioi aurreikusita dauen, atalien udalei laguntzeko, uste dugu, 75era gutxienez igon beharko litzatekeela, 2021garren urtean. Bereziki, hurrengo urtei begira nolabait ere plangintza, egin ahal izateko urte klabea dalako, benetan hor benetan auditoria on bat egin da plangintza, egokizek, egiteko, eta zentzu horretan horrek errekurtsoak, eskatzen dauz. Eta bestetik, legeak berak, udalei ezartzen utzi izan betebehar guzti horiek, nolabait betetzeko be bai, Eusko Jaurlaritza eskatzea hor egon daitezela urtero urtero bai, beharrezko bitarteko, finantzieroak, ez? Bi eskaera horiek dira, eta hirugarrena, logikoena dana, behin onartu ezkero hau, Eusko Jaurlaritzari helaraztera eskari hau. Hau da, berez da, Eusko Jaurlaritzak dekon, programa bat, lege bat, garatzeko programa bat, indartzea. Kontutan aukinik, programa hau legea onartu baino 6 urte beranduago dagoela, datorrela, eta horrek bai eskatzen duela nolabait ere bide horretan, indarrak emetatzea eta azeleratzea. Luis, itzuli? Bai. Bai, itzuli, mesedez. Bueno, la moción se refiere a la financiación de los ayuntamientos para cumplir la ley de sostenibilidad energética. Es una ley, aprobada por el Gobierno vasco, dentro de la cual se va a poner en marcha un programa que se llama Gauzatu, cuyo objetivo será subvencionar a los ayuntamientos para que puedan cumplir los proyectos o los planes energéticos que se establecen en la Ley de Sostenibilidad Energética. Esa ley establece una serie de obligaciones para los ayuntamientos, que se resumen básicamente en dos grupos. En primer lugar, los ayuntamientos deben realizar una serie de obras o de trabajos, entre los cuales incluyen realizar inventario de instalaciones indicando su consumo energético, que todos los edificios e instalaciones dispongan de contador de energía eléctrica, que los edificios de potencia térmica superior a 70 kilovatios tengan correspondencia e inspección energética, etcétera. Las subvenciones que se conceden dentro de este programa se desglosan en dos. Un grupo de subvenciones tiene un presupuesto de una dotación de 12 millones y está destinado a que los ayuntamientos puedan realizar auditorías energéticas, y otra dotación de 90 millones se destina a créditos de interés cero para las obras relacionadas con la sostenibilidad energética. Mediante esta moción, lo que Bildu solicita es básicamente un reforzamiento de las líneas de financiación que establecen estos programas del Gobierno vasco. Y la solicitud que plantean se resume en dos puntos. En primer lugar, solicitan que se incremente el importe de las subvenciones que están contempladas en el marco del programa Gauzatu para el ejercicio 2021 hasta un mínimo de 75 millones de euros, de forma que los ayuntamientos puedan llevar a cabo o realizar las obligaciones que les impone la Ley de Sostenibilidad Energética de Euskadi. Y la segunda solicitud sería que se garantice que en los próximos ejercicios existan programas y líneas de trabajo que aseguren financiación suficiente para cumplir con las obligaciones impuestas a los ayuntamientos por dicha ley. También, como último punto, sería comunicar el acuerdo que se adopte al Departamento de Desarrollo Económico, Sostenibilidad y Medio Ambiente del Gobierno vasco. Y resume toda su intervención diciendo que básicamente se trata de reforzar el programa que ha puesto en marcha el Gobierno vasco. Vale, eskerrik asko. Javi, del Grupo Independiente. Sí, bueno, comentar que esta moción confunde primero la línea de subvenciones que se han anunciado por parte del EVE para elaborar las auditorías, que son de 10 millones, con la línea de financiación para hacer frente a las actuaciones que puedan contemplar esas auditorías, que no es que sea de 75 millones, como es lo que se solicita en esta moción, sino que ya de inicio son 90 millones de euros. Y además esta moción tampoco dice nada de las ayudas que los municipios pueden acogerse, como es el caso de, en este caso, Abadiño, que ya nos hemos acogido alguna, que seguiremos haciéndolo. Por lo cual, desde el Grupo Independiente, Abadiño Independiente, votaremos en contra. Vale, eskerrik asko. Bueno, desde el punto de vista del grupo EAJ-PNV, también pensamos que la moción presentada pues contiene errores de fondo y forma, ya que confunde la línea de subvenciones que se ha anunciado por parte del Ente Vasco de Energía y la línea de financiación. Desde EAJ-PNV compartimos la preocupación por la capacidad de las entidades locales de afrontar las inversiones necesarias que supondrán pasar a otra realidad de consumo energético, más eficiente y sostenible. Y creemos que para ello tenemos otra herramienta a nuestro alcance, que es la flexibilización de las limitaciones de endeudamiento que fija el Departamento de Hacienda o Diputación Foral. Por último, desde el grupo EAJ-PNV, en paralelo a la disponibilidad presupuestaria, creemos que es necesario el acompañamiento a las entidades locales por parte del Gobierno vasco para que podamos desarrollar las estrategias globales que incidan en el bienestar y la calidad de vida de la ciudadanía. Vemos la necesidad de que las líneas de ayudas vayan en consonancia con criterios de sostenibilidad y certidumbres económicas para el futuro. Por todo ello, nosotros vamos a votar no a esta moción. Bai. Bueno, a ver. Bai, uste dut erantzuteko eskubidea daukatela, zeren gero nik txarto azaldu naz, edo interpretazio oker bat egin duzue gure mozioarena. Bietako bat, igual da nik txarto azaldu nazela, eh? Ez, a ber, Unzalu, barkatu, ez que ez da interpretazio, ez dozko zu konbentzidu behar. Ez, Mikel? Zuek azaldu duzu mozioa. Bai, baina interpretazio txarra egin duzue, interpretazio oker bat egin duzu gure eskariarena, eta uste dut hori argitu behar dela. Ah, ba, argitu labur, labur, mesedez. Bai, labur, labur. Lehenengo eta behin, jarri diren bitarteko ekonomikoak 100 milioi eurotakoak dira. 10 milioi diru laguntza lez bideratuko dira EVEren bitartez, bai? Eta beste 90.000 milioi, 90.000, milioi euro jarriko dira, kreditu lez. Hau da, ez da diru laguntza bat. Da kreditu bat zero interesera. Beraz, diru laguntza bezala dagoena da 10 milioi. Guk eskatzen duguna da 75era gutxienez igotzea. Eta aurtengo urtean. Bale? Orduan, ez ditugu nahasten inongo terminorik. Terminoak oso argi daude. Nahiz eta EVEren bitartez bideratzen diren 10 milioi euroko diru laguntza horiek Eusko Jaurlaritzak jartzen dituena dira. Diru horiek. Eta Eusko Jaurlaritzari planteatzen diguna da 10 beharrean 75 gutxienez bideratzea EVEren bitartez. Argitu da? Luis, itzuli mesedez. Gonzalo dice que se ha producido un error de interpretación en su exposición, que lo que ellos básicamente proponen es que, partiendo del hecho de que las subvenciones o la aportación económica del gobierno vasco para este programa es un total de 100 millones, que se desglosan en 10 millones de euros para ayudas a través de EVE y 90 millones como créditos a interés cero. Él dice que de esas cifras se deduce que la ayuda directa son 10 millones. Y en ese sentido es por ello que ellos solicitan que se amplíe a 75 millones que se distribuyan a través de EVE. Esa sería la solicitud que han realizado. Eskerrik asko, Luis. Beraz, azalpenak eginda, bozkaketara pasako gara, pasamos a la votación de Bildu sobre la financiación que necesitan los ayuntamientos para cumplir la ley de sostenibilidad energética. 5 votos a favor, 8 votos en contra. No queda aprobada esta moción de Bildu sobre la financiación que necesitan los ayuntamientos para cumplir la ley de sostenibilidad energética. Ez da onartzen. Aurrera jarraitzen dugu, seigarren puntura, beste mozio bat, plantaciones de eucalipto. Bai, Gonzalo, gure duzunien. Bai. Bueno, gai honetan, argi dago, eta bereziki azkenengo urte terdian hitz egiten ari gara krisi multidisciplinarra dagoela, krisialdi ekonomiko, soziala, larrialdi klimatikoa, eta abar, ez? Eta zentzu horretan, bereziki lurraldeari eta lurrari eta basogintzari zuzen-zuzenean, ikutzen dutzu be bai, ez? Eta basogintzari izango genuke ez orain, baizik eta azkenengo urte luzeetan, eta nahiko begibistakoa izan da, hainbat eta hainbat, pinudik, bereziki Gipuzkoan eta baita ere Bizkaian, duten egoera, ez? Dauten geixue eta nolabait ere, hori gainera saihestezin izango dana eta ez dekona atera biderik, ez? Berez, azkenengo urteetan manifestatu izan da, pinuek nolabait ere, gorritute, banda marron deitzen dena gazteleraz, baina berez, benetan berretan gabiz, hongo batzuna, azkenengo bi hamarkadetan garatzen, joan izan direna, ez? Eta zentzu horretan ikusi izan dugu, bereziki, eta horre da asko kezkatzen gaituena, bota izan dien, pinuak eta pinu horien ordez, asko eta asko lantzen ari dana eukaliptoa dala, ez? Eta bereziki, pandemia garai honetan, asko larritu izan da arlo ekologikotik eukaliptoak berak, dituen, ondorioak, ez? Alde batetik, espezie oso oldarkorra da, lurra guztiz lehortzen dau, ez lurra, baizik eta baita ere bai, basoan bertan, dauden, landare eta beste edozer, biodibertsitate guztiz, galtzen dau, eta laburbilduz esango genuke, nolabait ere, basoa bera basamortu, bihurtzen dauela, ez? Gero kontutan hartu behar duguna da espezie bat, ez dau inbasora moduen katalogaute legez, baina guztiz inbasora dala, ez? Hau da, eukaliptoan dekon ezaugarritariko bat da, behin mozten duzunean ez duzu berriz landatu behar, baizik eta berriz ateratzen delako. Eta beste ezaugarritariko bat da, ba, landare horrek, espazio horrek, nolabait ere suteak eta aguantatzen dituela, ez? Aguantatzen ditu, gainera, nolabait ere suteak eta sortzeko polborin hutsa da, ez? Eta azkenen urteetan hori grafikoki ikusi ahal izan dugu Galizia eta Portugalen bereziki egon diren suteekin eta egon diren triskantzekin, ez? Eta gero Bizkaian botatzen baldin badugu apur bat, begirada, beste eskualde batzutara, Uribe kostara, Bakio aldera eta abar, nun oin hogeitako urtik hasi ziren eukaliptoak landatzen, ikusi dugu zelan lehortu izan dan eta zelan apur bat jan dauen vegetazio guztiz eta abar, ez? Hor, ondo dekozan ondorioak, ez? Eta horrek eraman gaitu incluso, pues, pasadan astean bertan, teleberrian bertan, eguraldia emoten gauzela, ba, ikusi ahala izatea, ba, eukaliptoak botata dauzuen lekuetan berriz hazten direnak, ba, jendeak berak ari dala mozten eta abar, ez? Neurri handi baten, ba, horrek izango dituen ondorio ekologikoei aurre hartu nahian, ez? Orduen, laburbilduz, 10 puntu planteatzen ditugu, gure ustez, bai baso eta baita erreka-ezkinak eta abar, era iraunkor baten kudeatzeko. Alde batetik, uste dugu Gabainoko udala konpromiso hartu behar duela, mendi publikoetan baso kudeaketa jasangarria eta iraunkor bat egiteko. Horri lotuta, azkenengo hilabetetan eskatzen ari gara, batzordean, gaur egun indarrean daukagun, baso kudeaketa plangintza ezagutzea, bereziki hori ezagutzetik, abiatuta, ba, hurrengo urtetarako nolabait ere plangintza horrek beharrezkoa baldin balitzake, ba, egokitzapenak izan ditzan, ez? Bigarren puntuan eskatzen dugu Abadiñoko udalak Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzea baso politika jasangarriago bat aplikatu ditzela Abadiñoko herrian izan ahal dituen lurretan. Egia esan, hau idatzita daukagu, baina zorionez, Bizkaiko Foru Aldundiak ja eman ditu pausuak zentzu horretan, publikoa da, orain 3-4 aste dekretu bat atera duela, nun bereziki neurriak hartzen dituen jendeari esateko, edo behintzat ez bultzatzeko eukaliptoa landatzera, da nun konpromiso hartzen duen foru aldundiko lur publikoetan eukaliptorik ez dela landatuko. Eta beste era bateko espeziak landatuko direla. Hori ja, Bizkaiko Foru Aldundiak hartuta dauka, eta baita ere Gipuzkoako Foru Aldundiaren kasuan, eukaliptoaren botatzeko epea gutxienez 25 urtekoa izatea, eta horrek neurria dira bereziki izan ahal duten interes, nolabait ere egurrekoa industriarentzako, pixka bat, bajatzearena, eta pixka bat hor, oztopatzea benetan, eukaliptoaren landaketak, ez? Gero uste dugu bai, Abadiñoko udalak, erreketan eta inguruetan, aukin behar duela, errolda eguneratu bat, permanentea. Bestetik urarekin, agentziarekin elkarlanean herriko erreken egoera aztertu behar duela, eta hobetzeko Natura 2000 sarean babestutako errekak eta erreka ertzaineko landaredia eta murrizketa eukaliptoen eta basogintzaren eragina pixka bat ordean aztertzea, ez? Eta gero lehen aipatu dutena, Abadiñoko udalean, herri baso politika nolabait ere eguneratu, gaur egun daukagun diagnostikotik abiatuta, baina hori ez da bakarrik lan tekniko bat, baizik eta hori herritarrekin eta herri eragileekin egin beharreko lan bat da, ez? Eta bueno, gero beste puntuak, pixka bat, zer, bardinean doiez, eta ez doaz danak enumeratuko. Vale. Zuri, Luis. Itzuli, mesedez, Luis. Comienza diciendo que estamos inmersos en una crisis multidisciplinar de tipo económico, social, climático, que afecta a muchos sectores y a muchos aspectos de la vida y de forma especial afecta a la tierra y al sector forestal. Dice que los pinares están afectados por una enfermedad terminal, la banda marrón u hongos que se están desarrollando durante los últimos años. Y constatan con preocupación que allí donde antes había pinares, pues ahora se están reemplazando con eucaliptos. Ha realizado una descripción del eucalipto, de sus efectos, diciendo que es una especie agresiva, que consume el terreno, que golpea la biodiversidad y acaba transformando el monte en desierto. Es una especie que no está catalogada como especie invasora, pero a todos los efectos sí lo es, porque es resistente, se reproduce sin ayuda y es resistente, ultra resistente al fuego. Puede convertirse en un polvorín en potencia. Ya se ha podido constatar en Vizcaya, en unas zonas como Bakio, como Uribe Kosta, el tipo de desertificación que está provocando las plantaciones de eucaliptos. Entonces, esa sería la descripción del eucalipto, de la problemática que genera. Y a partir de esa constatación, de ese diagnóstico, propone que el ayuntamiento adopte una serie de puntos que están enumerados en su moción y que son 10, pero se ha referido exclusivamente a 5, por no ser reiterativo, y serían los siguientes. Los primeros 5 serían: solicitan que el ayuntamiento se comprometa a favorecer una gestión forestal más sostenible de los montes públicos, impulsando actuaciones ejemplarizantes, reduciendo la superficie del eucalipto y fomentando la diversidad forestal de nuestros montes, realizando para ello una planificación adecuada. En el punto segundo, piden que el Ayuntamiento de Abadiño solicite a la Diputación Foral de Vizcaya una nueva política forestal más sostenible en los terrenos de Abadiño de los que es propietaria la Diputación. Dice que la Diputación ya ha tomado, está adoptando ya medidas efectivas para limitar el cultivo y la expansión de las plantaciones de eucalipto. En el tercer punto, solicitan que el Ayuntamiento de Abadiño reconozca la importancia del enfoque de la cuenca en la gestión del agua, que mantenga un censo actualizado de los ríos, regatas y corrientes de agua del municipio y que impulse la ordenación y uso sostenible del territorio. En el cuarto punto, solicitan que el Ayuntamiento de Abadiño, en colaboración con la Agencia Vasca del Agua, analice el estado de los ríos del municipio para mejorar el estado de la vegetación de riberas y arroyos protegidos en la red Natura 2000 y reducir el impacto de los eucaliptos y silvicultura. Y en el último punto al que se ha referido, el quinto, solicita que el Ayuntamiento de Abadiño impulse una reflexión compartida sobre la política forestal del municipio, promoviendo la participación de los agentes interesados y partícipes en el tema, y que implante un modelo de gobernanza colaborativa en este terreno. Y que para lograr el mayor consenso posible abra un diálogo con los principales agentes del municipio. Vale, eskerrik asko, Luis. Javi Crespo, Bai. Grupo independiente, bai, aurrera. Bai. Vale, bueno, nosotros creemos que ya desde Diputación se ha señalado que entre las prioridades para los próximos meses será la limitación de la plantación de eucalipto. Por una parte, se favorecerá la conservación de bosques autóctonos y la sustitución de plantaciones forestales que no lo son, que son las alóctonas, que no son, es decir, las que no son autóctonas, para las que sean de aquí. No se van a favorecer las talas sanitarias que vayan seguidas del cultivo de eucalipto. Y con todo ello lo que se quiere, por un lado, es reducir la expansión de esta especie y, por otro lado, dar impulso a la implantación de árboles autóctonos. Nosotros desde Abadiño Independiente A, Grupo Independiente de Abadiño, votaremos en contra. Vale, eskerrik asko, Javi. Bueno, desde el grupo EAJ PNV, este es un tema que se está debatiendo en juntas generales y en ese debate los objetivos que se están marcando son pues mantener la cohesión social y económica y la conservación del medio natural y su biodiversidad, la adaptación a las nuevas formas del mercado, establecimiento de un marco jurídico claro, coherencia con otros instrumentos de la política agrícola común, la formación de los propietarios forestales y otros sectores de la actividad forestal, la contribución a la conservación, mantenimiento y gestión de manera sostenible de las zonas forestales, la resolución de los problemas derivados de limitaciones en los usos forestales en diversas zonas y en consonancia con los compromisos internacionales de la comunidad y de los Estados miembros y basarse en los programas forestales que han de tener en cuenta los problemas específicos del cambio climático. Es un tema que se está debatiendo en juntas generales, por lo tanto nosotros esperamos a ese debate y a esa conclusión de qué es lo que sale en juntas generales. Por lo tanto, pues a esta moción vamos a votar que no. Bai, ba, bi apunte, bai, bi apunte zuek. Labur, mesedez, eh? Bai, oso labur, bai. Bai. Javik esan dauen moduen, Diputazioak Erabaki horiek hartu ditu, eta erabaki horiek hartu ditu berak nolabait ere eramango duen basogintza politikaren inguruen, da berak egingo dauena diputazioak diren lur publikoetan. Baina Abadiñoko udalaren diren lur publikoetan Abadiñok egin behar dau, diputazioak ezin dugu egin. Eta hor, diputazioak dei bat egiten die udal guztiei berak markatu zen irizpideek jarraitzeko. Hori argi gelditu egiten dekretu horretan. Orduen, irizpide horietan oinarrituta dau gu planteatzen dugun mozio hau. Vale, ados dago. Luis, itzuli, mesedez? Bai. Bueno, dice que la Diputación ha efectivamente adoptado las decisiones o las resoluciones a las que se ha referido Javier Crespo en su intervención, pero que esas actuaciones se refieren a los terrenos públicos propiedad de la Diputación. Sin embargo, los terrenos que pertenecen al Ayuntamiento de Abadiño, esas medidas debe realizarlas el Ayuntamiento por su propia iniciativa. Y en ese sentido es que el Ayuntamiento, la Diputación ha hecho un llamamiento a los ayuntamientos para que apliquen esas políticas o esas medidas en los terrenos que pertenecen a sus municipios. Vale, harto, eskerrik asko, Luis. Ba, bozkatzera pasako gara, seigarren puntua, eukalipto lantaketaren mozioa, plantaciones de eucalipto. Bost boto mozioaren alde, 8 bozka mozioaren kontra, beraz ez da onartzen mozio hau. 5 votos a favor, 8 votos en contra, no se aprueba esta moción de Euskal Herria Bildu. Pasamos al siguiente punto, el séptimo punto, moción de Bildu sobre la situación de Colombia. Bai, Mikel. Ah, bai. Puntu honetan, bai. Hasieran gure izen dut eskatu, baina zelan mikrofonoak ez dozten funtzionau, ba hori, nahi dugu azkenien zelan atzo hiruron artien adostu gendun adierazpena irakur, osea, ados gauzela eta adierazpena irakurtie legebiltzarrien onartu dana, ba eskatzen dugu mozioa erretirau eta adierazpena sartzie gai ordenien. Bale, bale. Orduen hau bozkatu egin behar dugu, ez da? Ah, bale. Bale, orain bozkatu behar duguna orduen da adierazpen instituzionala Kolonbiakoa sartzea gai ordenean. Lo que propone Naiara es retirar la moción que habían registrado sobre la situación de Colombia, y eso se retira sin más, y ahora la propuesta es incluir y leer la declaración sobre la situación de Colombia. Entonces, lo que ahora vamos a votar es incluir esta declaración en el orden del día. Ontxe agertuko da hemen bozkatzeko aukera. Bai, hemen dago, introducir en el orden del día, declaración sobre la situación de Colombia. Bai, hemen daukagu emaitza, 13 alde, ba, adierazpena sartzeko. Ba, beraz, ba, irakurri egingo dugu, eh? Irakurriko duzu zuk, euskeraz, Naiara? Bai. Joan den apirilaren 28an, Kolonbiako herria kalera atera zan bizi baldintza justuak eskatzeko Iván Duqueren gobernuaren zerga erreformaren aurka eta justizia sozialen oinarritutako herrialde baketsu baten alde. Ordutik hona mugagabeko greba nazional batean daude eta ordutik hona gobernuaren erantzuna izan da errepresio bortitz batekin kolpatzea bizitza duina eta giza eskubideak eskatzeko protesta eskubidea legitimoki erabiltzen ari diren herritarrak. Sistema demokratiko baten protesta soziala oinarrizko eskubide bat da, estatuak errespetatu eta bermatu behar duena. Bermatu behar da gizarteak posible izan dezan modu baketsuan aldarrikatzea herritarren oinarrizko beharrizanei erantzungo dien zerga sistema bidezko eta progresibo bat, eta baita ere bake akordioen garapen erreal eta integrala. Funtsezkoa delako hori aurrera egiteko bake egonkor eta iraunkorrerako bidean. Hainbat plataformaren arabera, greba nazionala hasi zenetik ugari izan dira indar publikoaren eskutik gertatutako indarkeria kasuak, erailketak, jende zaurituak, atxiloketa arbitrarioak eta bortizkeria sexualak. Kolonbiako hainbat hiritan bideoz grabatutako irudi askok ez dute ematen zalantzarako biderik, eta erakusten dute poliziak eta militarrak su armak erabiltzen herritarren aurka errepresio bortitz eta indiskriminatu batean. Horren aurrean ezin gara egon isilik. Kolonbiako polizia herritarrak erreprimatzen, erasotzen, zauritzen eta hiltzen ari da. Eta beraz gogorarazi behar diogu gobernuari bere erantzukizuna dela babestea eta bermatzea, giza eskubideak, bizitzarako eta segurtasun pertsonalerako eskubidea barne, eta elkartaratze baketsua egiteko eskubidea. Horregaitik guztiagatik, salatzen dugu Kolonbiako kaleetan modu legitimoan protesta egiten ari diren herritarren aurkako errepresio basati eta bidegabea. Eskatzen diogu Iván Duqueren gobernuari babestu eta bermatu ditzala Kolonbiako herritar guztien giza eskubideak. Eskatzen dugu argitu daitezela indar publikoak egindako indarkeria kasu guztiak eta zehaztu daitezela dagozkion erantzukizunak bai indar polizialen maila ofizialetan, bai agindu horiek eman dituzten gobernu mailetan. Elkartasuna adierazten diegu protestaren kriminalizazioaren ondorioak jasan eta jasaten dituzten pertsona guztiei. Salatzen ditugu herritarren mobilizazioekin zerikusirik ez duten talde batzuek indarkeria eta nahasmendu giroa aprobetxatuz ondasun komunak arpilatu eta erasotzeko egin dituzten ekintzak, eta ekintza horiek protesta soziala kriminalizatzeko erabili izana. Gure elkartasuna adierazten diegu Kolonbiako herriei eta bat egiten dugu euren eskaerekin bizi baldintzak hobetzeko eta justizia sozialen oinarritutako herrialde baketsu bat lortzeko. Eskatzen diogu nazioarteari agertu dezala bere elkartasuna Kolonbiako herriarekin eta martxan jarri ditzala behar diren ekintza diplomatiko eta politikoak Iván Duqueren gobernuaren aurrean amaitu dadin errepresioa eta errespetatu daitezen Kolonbiako herriaren eskubideak. Barkatu. Eskerrik asko, orain nik erderaz irakurriko dut. Declaración sobre la situación en Colombia. El pasado 28 de abril, el pueblo colombiano salió a las calles en demanda de condiciones de vida justas, en contra de la reforma tributaria del gobierno de Iván Duque y en la exigencia de un país en paz con justicia social. Desde entonces se encuentran en paro nacional indefinido y desde entonces la respuesta del gobierno ha sido una brutal represión contra las personas que legítimamente están ejerciendo su derecho a la protesta, exigiendo una vida digna y respeto a los derechos humanos. En un sistema democrático, uno de los derechos fundamentales es el de la protesta social y este debe ser respetado y garantizado por el Estado. Debe garantizarse la reivindicación pacífica tanto de las demandas sociales por un sistema tributario justo y progresivo que permita cubrir las necesidades básicas de la población, como en las que exigen un desarrollo real e integral de los acuerdos de paz, fundamental para el avance hacia una paz estable y duradera. Según diversas plataformas, desde el inicio del paro nacional se reportan múltiples casos de violencia policial, personas asesinadas y heridas, detenciones arbitrarias, violencia sexual por parte de la fuerza pública, siendo muchas las imágenes grabadas con vídeos caseros en las diversas ciudades del país que no dejan lugar a dudas y muestran a una fuerza pública que usa armas de fuego contra una población en una represión violenta e indiscriminada. Ante esto, no podemos permanecer callados. La población colombiana está siendo reprimida, perseguida, herida y asesinada por la fuerza policial y, por tanto, debemos recordar al gobierno que es su responsabilidad proteger y garantizar los derechos humanos, incluido el derecho a la vida y a la seguridad personal, y de facilitar el ejercicio del derecho a la libertad de reunión pacífica. Por todo ello, denunciamos la represión brutal e injustificada contra quienes legítimamente protestan en las calles. Instamos al gobierno de Iván Duque que proteja y garantice el ejercicio de los derechos humanos de toda la población colombiana. Demandamos el esclarecimiento de todos los hechos de violencia protagonizados por la fuerza pública y que se definan las responsabilidades que correspondan, tanto en los niveles oficiales de las mismas como en aquellos gubernamentales que han dado estas órdenes. Expresamos nuestra solidaridad con todas las personas que han sufrido y sufren consecuencias de la criminalización de la protesta. Denunciamos la utilización por parte de grupos ajenos a las movilizaciones del momento de escalada de la violencia para saquear y atajar bienes comunes y también la utilización de estos actos para criminalizar la protesta social. También expresamos nuestra solidaridad con los pueblos de Colombia en sus justas demandas por una mejora verdadera de sus condiciones de vida y en sus exigencias de un país en paz con justicia social. Y finalmente solicitamos a la comunidad internacional que realice expresiones de solidaridad con el pueblo colombiano, así como las acciones diplomáticas y políticas necesarias ante el gobierno de Iván Duque para el fin de la represión y el respeto de los derechos del pueblo de Colombia. Irakurriko dugu adierazpen instituzionala, eta holan, orain zortzigarren puntura pasatuko gara. Pasamos al octavo punto del orden del día, en el que tenemos una nueva moción de Bildu, que es en relación a Palestina. Bai, Unzalu? Ez, nik egingo dut. Bai, bueno, ba, Palestinako, bai, Palestinako egoera ikusik be bai, ba, bueno, saiatu gara, bai PNV-ekin eta bai independentiekin, zozer adosten, adierazpen bat adosten, ba, bueno, ez da posible izen, orduen horregaitik, ba, mozinue sartu dugu eta irakurriko dut. Israelgo auzitegien aginduz, Jerusalengo Sheikh Jarrah auzotik hainbat familia palestinar kanporatzeko saioek eta Israelgo estatuko segurtasun indarrek Al-Aqsa meskitaren aurka egindako erasoak berriro larritu ondoren Palestinako tentsio egoera, maiatzaren 11an Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak iragarri zuen Israelek areagotu egingo zituela Gazaren aurkako erasoak, zeinen ondorioz dagoeneko 200tik gora pertsona hil diren, euretatik 60tik gora umeak. Cisjordanian israeldarrek gutxienez bi gazte hil dituzte, horietako bat adingabea. Oro har, azken egunotan ehunka bonbardaketa egin ditu Israelek Gazan. Israelgo armadak 5.000 erreserbista mobilizatu ditu eta amaiera datarik gabeko erasoaldi baterako prestatzen ari da. Nazio Batuen Erakundeak ohartarazi du indarkeriazko eskalada horrek palestinarrengan izango dituen ondorioez. Gertakari horien aurrean, Abadiñoko udalak salatzen ditu Israelen giza eskubide urraketak Palestinako herriaren kontra. Dei egiten dio nazioarteko komunitateari eraso militarra geldiarazteko eta berriro zabaltzeko elkarrizketa eta negoziazio bidea. Babestuz Mahmoud Abbas, Palestinako presidenteak Europako erakundeen laguntzarekin nazioarteko bake konferentzia bat egiteko egin duen eskaera. Nakbaren 73. urteurrenean salatzen eta gaitzesten du lurralde palestinarren legez kanpoko okupazio israeldarra, eta bere elkartasuna eta konpromisoa adierazten du herri palestinarraren giza eskubideen alde, nazioarteko zuzenbidearen ildotik. Dei egiten die Euskal Nafar erakundeei handitu dezaten palestinarrendako laguntza humanitarioa, hainbat beharrezkoagoa pandemiak eragindako osasun krisialdiari gehitu behar zaizkionean Israelen eraso militarrak eragindako ehunka hildakoak eta palestinarren bizitzarako funtsezkoak diren azpiegitura eta zerbitzuen txikizio masiboa. Hori da, ekarri dugu mozinue plenuek onartzeko asmoaz. Luis, itzuli mesedez. Itzuli ez, irakurri dut, bai. Moción de EH Bildu sobre Palestina. Después de que la situación de tensión en Palestina volviera a recrudecerse tras el intento de los tribunales israelíes de expulsar a varias familias palestinas del barrio de Sheikh Jarrah en Jerusalén, y tras el asalto a la mezquita de Al-Aqsa por parte de fuerzas de seguridad israelíes, el primer ministro israelí Benjamín Netanyahu anunció el martes 11 de mayo que Israel intensificará los ataques contra Gaza, que ya han provocado la muerte de más de 200 personas, entre ellas más de 60 niños y niñas. En Cisjordania, los israelíes han matado al menos a 2 jóvenes, uno de ellos menor de edad. En los últimos días, Israel ha realizado centenares de bombardeos sobre la población gazatí. El ejército israelí ha movilizado a 5.000 reservistas y se prepara para una ofensiva de duración indefinida. La ONU ha advertido de las consecuencias de esta escalada de violencia y sobre sus efectos en la población palestina. Ante estos hechos, el Ayuntamiento de Abadiño denuncia las vulneraciones de derechos humanos perpetradas por Israel contra el pueblo palestino. Apela a la comunidad internacional para detener la ofensiva militar israelí y retomar las vías del diálogo y negociación, apoyando la petición del presidente palestino Mahmoud Abbas de celebrar una conferencia internacional de paz con el apoyo de las instituciones europeas. En el 73 aniversario de la Nakba, denuncia y rechaza de manera contundente la ocupación ilegal por parte de Israel de los territorios palestinos, a la vez que muestra su solidaridad y compromiso con la defensa de los derechos humanos del pueblo palestino, tal y como lo establece el derecho internacional. Insta a las instituciones vascas navarras a incrementar la ayuda humanitaria a Palestina en un momento en el que a la crisis sanitaria provocada por la pandemia se suman los centenares de muertos y la masiva destrucción de infraestructuras y servicios vitales palestinos provocados por la agresión armada israelí. Vale, eskerrik asko, Luis. Javi Crespo, Grupo Independiente, bai, esan. Bai. Bueno, nosotros entendemos que el conflicto palestino-israelí, por desgracia, lleva años presente, sin visos de mejorar. Es algo que la comunidad internacional y al frente las Naciones Unidas deberían de tomar cartas en el asunto de una vez por todas. No podemos permanecer impasibles ante este escenario y nosotros desde el Grupo Independiente rechazamos todo tipo de violencia, venga de donde venga. Entendemos que la posición de Israel es de superioridad clara frente al pueblo de Palestina, pero también entendemos que solo una mediación entre las partes, en donde haya un respeto mutuo, conseguirá que ambos pueblos puedan convivir en armonía y paz. Desde el Grupo Independiente, Abadiñoko Independienteak, nos vamos a abstener en esta moción. Vale, eskerrik asko. Desde el Grupo EAJ-PNV, ante este nuevo brote de cruenta violencia sectaria que amenaza con desbordarse descontroladamente, tenemos unas cuantas consideraciones. Rechazamos las reiteradas humillaciones de Israel, fuente de odios y resentimientos infligidas a población palestina y las graves violaciones al derecho internacional, peligrosas porque instauran la prevalencia de la fuerza sobre el derecho y la convivencia. Asimismo, condenamos la reacción desproporcionada y cruel de la poderosa ofensiva israelí a gran escala contra el territorio de Gaza. También reprobamos el inicio de las hostilidades militares y la violencia ejercida desde Gaza por las milicias de Hamas y la Yihad Islámica, mediante los reiterados ataques con cohetes dirigidos indiscriminadamente contra Israel, que ponen en peligro a la población civil y violan el derecho a la seguridad del Estado de Israel. Bien entendemos, desde la JPNV, fundamental para la contención y el inicio de la desescalada, la intervención diplomática y coercitiva de Naciones Unidas, Consejo de Seguridad, para que congregue y presione a los contendientes, adoptando medidas efectivas que frenen el terror y el baño de sangre que asola a la región. En este contexto de estímulo internacional, apelamos a la convergencia y unidad de criterio de la Unión Europea y en este semitermo y conflicto para que desde su contribución directa y a través de los organismos internacionales en los que está representada, concentre todos sus esfuerzos en la desescalada militar que evite más víctimas civiles. Reiteramos, por último, nuestra posición de que una paz justa y duradera y que vincule a Israel y Palestina debiera establecerse en una mesa de negociaciones que represente a las partes en conflicto, avalada y alentada por la comunidad internacional y basada en las pertinentes resoluciones del Consejo de Seguridad de Naciones Unidas. Por lo tanto, nosotros tenemos desde AJPNV estas consideraciones respecto al conflicto de Palestina e Israel y no estamos de acuerdo con la moción que presenta Bildu. Por lo tanto, vamos a votar que no a la moción presentada por Bildu. Bozkaketara pasako gara, pasamos a la votación. Bai, bost bozka baiezkoak, 4 ezetzak eta 4 abstentzio. Hor, beraz, onartuta geratzen da Bilduren mozioa. 5 votos a favor, 4 en contra y 4 abstenciones. Queda aprobada la moción de Bildu en el punto 8. Aurrera jarraitzen dugu. Bai, Mikel, azken kontutxo bat puntu honaz lotute. Bueno, Palestinako egoerie dala eta Amalurra elkarteko emakumiek zapatu eberdireko mobilizazio bat deitzeko asmotan dabiz, eta orduen, hemendik deialdiz herritarrei, parte hartzera animetako. Bale, hori eginda dago. Aurrera jarraitzen dugu, 9. puntua, decretos de alcaldía, noveno punto del orden del día, decretos de alcaldía. Aurrera jarraitzen dugu, inork ez badeko gai honen inguruan. Azkeneko puntuan, galdera eta eskariak, ruegos y preguntas. Bai, nik dekot lehenengoe, Matienako pediatrian inguruen, pasadan hastien ataratako albistian arire, galdetu nahi dugu ia ziurtasunez dakizuen datorren astetik aurrera pediatria egongo dala. Ze, guk dekogun informazioen arabera Osakidetzak ez dau baieztatu pediatria egongo danik. Saiatuko dala ahal dauena egiten pediatra bat egoteko. Horrek ez dau gure esan pediatra egongo danik. Orduen gure galderie da ia datorren astetik aurrera pediatra egongo dan Matiena. Bai, Luis, itzuli mesedez. Bai, pregunta sobre el servicio de pediatría de Matiena. Pregunta concretamente si existe certeza de si la semana que viene habrá ese servicio en Matiena o no, porque no hay constancia oficial de que se establezca por parte de Osakidetza. Hori da, bai. Es una noticia que tiene que dar Osakidetza, corresponde a Osakidetza dar esta noticia. Nosotros hemos estado reunidos con Osakidetza, les hemos trasladado que la necesidad de mantener esa plaza y ese puesto de pediatría en Matiena desde el ayuntamiento y lo hemos hecho público y ahora toca a Osakidetza dar esa noticia y anunciar qué previsiones tiene para Matiena y para Abadiño en relación a ese puesto, y corresponde a Osakidetza. Bale, zelan legunien albistien agertu zan, como que egongo zala, horregaitik dator gure galderie. Nada, estamos a la espera que, no sabemos, estamos a la espera que nos digan algo. Eso, que lo que se publicó al final hacía entender que iba a haber pediatría y todavía no se sabe entonces. Bai, nik badekot eskaera bat. Bueno, Bai, esan. bai, berdintasunen inguruen da, eta, bueno, pixkat, gertaka azken asteko bai, azken astien, pasautekue komentauko dut apurtxu bat, eta gero amaieran eskaeri egingo dotzuet. En el Consejo de Igualdad celebrado el día 28 de abril, por unanimidad de todas las vocales, se hizo la petición de que se reformulara el tema de la liberación de una concejala para que pudiera cubrir un permiso de paternidad y que se tendría en cuenta los argumentos dados por el Consejo al respecto. Dicha petición, por unanimidad del Consejo, se ha declarado nula, ya que al ser un tema que no estaba en el orden del día, había que hacer una votación para tratar dicho tema, y no se hizo. Una de las funciones de la presidenta del Consejo, Rosa Miguel Pérez, es disponer del cumplimiento de los acuerdos adoptados por el Consejo y elevar a los órganos municipales que correspondan las propuestas del Consejo, Y no se ha cumplido con dicho deber, ya que si de verdad habría voluntad de que la petición se llevara a cabo, se informaría lo antes posible del proceder adecuado a las personas del Consejo. Por lo tanto, habéis preferido resguardaros en la nulidad y así lograr vuestro objetivo. El incumplimiento del tercer plan de igualdad por la decisión tomada el pleno anterior y la nula voluntad de llevar a cabo la petición del Consejo ha tenido consecuencias. 3 participantes han dejado el Consejo y entre la ciudadanía se palpa desconfianza, ya que a la hora de llevar las políticas de igualdad a la práctica se demuestra que no hay tanto compromiso como se dice. Por todo lo que he comentado, os pedimos tanto a EAJ-PNV como a Behin-Behineko Independienteak que dejéis los intereses políticos a un lado y que apostéis de verdad por las políticas de igualdad, cumpliendo el plan de igualdad y la normativa del Consejo de Igualdad. Esa es nuestra petición. Vale. Bueno, creo que va a responder la concejala de Igualdad y Diversidad, Rosa. Y bueno, de política creo que no estamos hablando de política, pero bueno. Bueno, hacemos esta contestación y ya está, ¿eh? Ya lo terminamos. Por alusiones voy a responder yo. Sí. Creo que se han cumplido toda la normativa y todo el reglamento de igualdad, por eso el consejo ese quedó nulo. Y no voy a entrar en detalles porque las que estuvimos ahí sabemos lo que pasó ahí. Es algo que ayer ya comentamos en el consejo, lo que se habló en el consejo y ahí queda. Yo creo que no hace falta volver a incidir en el tema y no tengo más que decir. Vale, hemos cogido. Vale, ¿algo más, besterik? Bueno, ba. Bai, ni beste gaitxo badekot. A ber, arin, mesedez, Unzalu. Bai. Aurreko udalbatzan komentatu gendun ere, puntu honetan, pantraken kontua, gure ustetan aukera paregabea dala herri galdeketa bat antolatzeko, kirol eta parte hartze batzordien ere planteamendu berdina egin dugu, ezezkorantz planteatu jaku, baina ez dakigu benetan erabaki argia dan udal gobernutik herri galdeketa hori egiteko planteamenduari ezetz borobil badan, zeren uste dugu aukera paregabea dala, lehenengo eta behin, dalako inork ez duen kuestionatzen proiektu bat, eta benetan egonezina sortzen dauena, kokapenaren inguruan herritarrengoan dalako, ez? Eta zentzu horretan, gure ustetan, herri galdeketa batek emango lioke bai legitimidadea etorkizunari begira, aukingo lukeen kokapenien, ez? Eta pena izango litzateke proiektu baten nun adostasuna dauen, benetan herri galdeketa bidez ez aukera ematea eta legitimitatea ematea pantrako horien kokapenari berari, ez? Eta berez gainera aukera askoz hobea dalako pedagogia egiteko eta jendeak... Zein da, barkatu, galdera, erregua, mesedez, galdera eta erregua. Galdera, esan dut, ia definitiboa dan udal gobernuaren posizioa herri galdeketa hori ez bideratzearena, udalaren aldetik, ze gure eskaera da udalak bideratzea, jakin nahi dugulako, eta esaten ari dela, udalak aukera paregabea galtzen ari dela parte hartzea sustatzeko. Galdetu gendun aurreko plenoan, esan egon erantzunik, erantzuna izan zen batzordeetan ezetz moduan esan da, baina gero aktetan ez dago argi ezetza danik, orduen plenoari galdetzen diegu berriz. Vale, Luis, itzuli mesedez. Unzalu, gaia zeri buruzko galdeketa da? Bai, galdeketa izango litzateke pantrak zirkuituaren kokapena nun egin, bale? Oso ondo, Unzalu. Bueno, Unzalu se refiere a un tema que se suscitó en el pleno anterior sobre la construcción de la pista de Pantrack, en torno a la cual ellos solicitaban que se realizara una consulta popular para decidir su ubicación dentro del municipio. Dice que sería una oportunidad espléndida para cargar de legitimidad a la decisión que se adopte sobre esa ubicación y que entonces la pregunta suya se refiere a si es definitiva la posición del gobierno que ha dado a entender el gobierno, el equipo de gobierno, en el sentido de que han descartado la opción de la consulta popular para decidir la ubicación de la pista de Pantrack. Aurrera jarraitzen dugu, a ber, besterik? Bai, galdera eskatu duzu, galdera luzatu dugu, ez dago Ja, bueno, galdera, a ber, galdera horrek bixer egune argituko dau eta batzordea be gehiago egingo die eta gai hau jorratuko dugu. Hau Pantrakan proiektua eskatute dau, Muntxarazen egiteko, Muntxarazko proiektua dagoenean guk aurkeztuko dugu, proiektu hori, eta gero hartuko dugu gure erabakia. Bai? Bueno, damos por terminado, bukatutzat ematen dugu, bale? Venga, eskerrik asko danoi eta hurrengo arte. Bai, agur. Bai, agur. Agur. Bai.